zuen urrengo errega izateko. Nire hitz maitea, zurekin ez konduko de. Urrengo erregea, gizona alzarte izan behar du. Nire modukoa, beldurrik ezagutzen ez duena. Aita, ez dago horrela jorrik, zio gara zerbaiten beldur. Ara bestea, ez duzu rutira joan behar. Ni neu ez maiz ezerren beldur. Aita, azpaldetik ezagutzen garela. Aizu, zer esan nahi duzu? Ni hau sortenen nahi nauzat. Aurkeztu ziren gazteluan egun osoa pasatzeko asmo. Haze beldurra, beldurraen gazteluan. Ere zer, gertatuko zaigun. Ha, pizkatxo bat beldurto nintzara, eh? Utsi txorakeriak egiteari. Ui, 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 norbait urduritu hasia dago. Zorginkeria berenak egiten dituen zorgina nahi. Zorgina? Neu nahi zorginkerietan trebeena. Benetakoa. Ikusi eta ikasi hitz zorginkeria. Guztia? Arraioa itzen zorginkeria du zuekin funtzionatu. Hori txoropitokeria. Ez dago zagarraren zorginkeria bezelako dira. Ez etxe usartu zagarrari agin kalotxo bat eman. Zagarra? Bai gozoa. Ederra dago, benetan. Baina, ez dizulo egiteko gogorik ematen? Logiteko gogoa? Bai zera. Zagarrek indar berritu egiten naute. Eman aldi dazu beste bat? Beste bat? Ez dute zertxo ere ulertzen. Zagarrik ez badu diazu eman behar, utziko diazu zuen erratxa? Zertarako behar duzu erratxa? Honetarako, alde mendik zogin petragarakoa! Hori tontakeria hori tapinkeriena. Horren beldur izatea ere, nien noez ez erren beldur. Gazteluko eskeletoak gara! Eskeletoak! Arri giri, lepoa galdu nahi, ez da duzue. Benetakoak, bano hemen di. Arraioa, ez da zara beldur? Beldur? Hain zaudetar galak pena baino ez duzuela emate. Ez gara gala, beldur garriak gara. Bai xera, indar dandarik ez duzueta. Aizu, errespeto bat. Ea, ikus ezagun, rial txikienik duzue. Ai, ez estutu horren beste, mine ematen didazu. Esaten nuen, ez giharrik, ez indarrik, ez ezer ere ez. Nik uste dut pizka bat gehiago jaren beharko duzuela. Guk ezin dugu ezer jan, kalte egiten digu. Zei kalte eta zetxo kuarto? Jateko esan dizu. Zikarak sortu zaizki. Noski, horren argale gonda, jakina hau txizatu. Tori. Nire jaka hau txiko dizu, nire txapel hau txiko dizu. Baina, ikusi zuen zelako itzura dukagun? Lagunek barri egingo digute. Aizue, nik zuei lagundu nahiak eta zuek desatu baino ez duzu egite. Badakizu ez ez? Zer? Aspertu nahi zela zuekin egote. Alde mendiz. Thank you.
zuen. Egon lasai. Oraintxe bertan naraina zuko bat aterako dizu. Eta zuek, zer hemen duzue?